arrastean, urriak 5 gaur, eta batitzena, eta egun euritsua. Euria, zirimiri politxo bota deu, astiro, eta igertzen da, ikusten da perretzikoak aztena ziriesela, hemen Provenzenz, Galdakostarra, eta ugeri dauz, urretxak bebai, urretxak, parasureak batez be, eta boletuzak be nahikotxu, oin ikusiko dugu, ze gaur ez dugu grabau, euriz izan dalako ontxe atartu dago probet, eta asko, ugeri hankagorrizek. Ze horrek be, jente asko ez duz jaten, ez duz hartzen, baina ez bat petxarrak. Oin ikusiko emaitza. Batik hemen ikusten da, hankagorri piloa, eitropuz, eta bestetik edulixak nahiko txu, eta ikusten da, gorantza doala, kopurue, eta emoten deu urrengo gunetan ederto joko duela. Txura baten, perretxiko zera dau, ugeri, askolbe espezie gehiago, eta ikusten da, bat horrela. Ikusigu, urrengo gunetan, ondo izan.